Nire ustetan, aurtengoan 11. urtea izan da sensibilizazioa hastekoa eta nire ustetan oso ondo atera da. Jendeak jada ezaguna du aste hau, 11. izan dalako, eta nire ustez garrantzitsua da eskoletara gerturatzen garelako, kulturretxean ere hitzaldi bat eman genuelako zerbitzu publikoan lan egiten duen jende askorentzat, eta horrelako ekintzek, azken batean, sensibilizazio lan hori betetzen duelako. Marrazki lehiaketa ere aurtengoan egin dugu, eta marrazki lehiaketa honen bidez, aurrak konturatzen dira, pertsona gorrek dituzten beharrak eta komunikatzeko dituzten arazoetaz ohartzen dira. Gaur goizean ere topikean izan gara, bisita bat egin dugu, txontxongi bat egin dugu, eta gaurkoan orain ere ikusi duzuen bezala batukada bat egonda, entzuleak hemen ingurura gerturatu daitezen. Eta orokorren esango nuke, astea oso ondo joan dela eta hurrengo urtean ere egingo dugula emaitza onak ateratzen baitira. Nik uste lanean jarraitu egin behar dugula, ez? Behin baino goietan eman ditugu hitzaldiak, jendeak ikus ditzan zein diren pertsona gorren beharrak eta zein diren zailtasunak. Eta instituzioetatik entzuten gaituzte, babesa badugu, baina lanean jarraitu behar dugu, mugak baditugu eta hobetzen goaz, ez? Garai batean ez genuen interpreterik eta gaur egun pixkanaka lortzen ari gara espazio ezberdinetan interpreteak izatea. Baina jarraitu behar dugu, mugekin jarraitzen dugu eta etorkizuna esan bezala aurrentzako hobea izan dadin, lanean jarraitu behar dugu.